da. Euskaraldia hasiko da. Ui! Baina, zer da euskaraldia? Euskaraldia 2 urtetik behin 11 egunez euskararen erabilera bultzatzeko ekimena da. Euskal Herri osoan egingo den ekimen kolektiboa da, hizkuntza ohiturak aldatzeko. Noiz ospatzen da? Maiatzaren 15-tik 25-era. Baina, zein da Euskaraldiaren helburu nagusia? Euskararen ohiturak aldatuz, euskararen erabilera handitzea. Eta ez pentsatu bakarrik eskolan ospatzen denik. Euskal Herriaren osoan ospatzen da. Beraz, edonon aurkitu dezakezue supermerkatuetan, kaleetan, parkeetan. Parte hartu nahi duzu eta ez dakizu nola? Areta zentzun, oraintxe azalduko dugu eta. Bidan daukazu aukera. Aho bizi eta belarri prest. Aho bizi bazara, euskara ulertzen duten guztiekin euskaraz hitz egingo duzu. Lehen hitzabete euskeraz izango da. Belarri prest bazara euskara ulertzen duzu eta ez dut egin. Izan jarrera aktiboa eta askatu. Nirekin euskeraz! Ni aho bizia izango naiz. Eta zu? Ni ere hau bizi izango naiz. Ni aho bizi izango naiz. Eta zu? Ni hau bizi izango naiz. Eta zu? Ni ere aho bizi izango naiz. Ni hau bizi izango naiz, eta zu? Ni ere aho bizi izango naiz. Ni hau bizi izango naiz, eta zu? Ni ere aho bizi izango naiz. Euskaraldia ospatzeko eskolan egun hauetan Jarduera ezberdinak egingo ditugu, kutxo guztietan. Hala ere, gogoratu. Euskera, urteko 73 segundetan erabil dezakegun altxorra dela. Goazen! animatu! Animatu eta parte hartu! Elkarrekin! Euskara! Egin dugu!